Urte berri hon bai guztioi, bai hemen gure eleizan zaudeten hoi eta EITB-ren bitartez, entzule, zaitugun hoi, urte berri hon bene-benetan. Ama Mariaren festaburu honek biziari irekita jartzen gaitu. Jainko sortzailearekin, jainko kreatzailearekin topo egiten dugu Mariaren amatasunean. Gure oinetakoak kenduta sartzera gonbidatzen zaituztet. Zenide maiteok, Maria amaren lur sakratuan sartzerakoan. Izan ere, biziari begira, Mariaren sabelean jartzen geranean, jainkoaren presentzia handiak txunditzen gaitu. Gure jainkoa bizia maite duena da. Eta bizi horrek badauka zerikusirik Mariaren amatasunarekin. Maria bere etxetxoan aurkitzen dugu Nazareten. Jainkoak bere amatasuna, bere sabeleko biziaren sakontasun osoa, norainekoa den argitzen dionean. Bere magnifikat eder horretan adierazten digu begirada berri bat eman diola jainkoak, bere bizitzan. Begiratzeko zer sortu den. Barne-barneko ezauera pozgarri batek antzaldatzen du Maria. Eta bere emakume izateari sakontasun guztia azaltzen zaio une honetan. Maria emakume izateari zortzaion guztia azaltzen dio jaunak une honetan. Miresmen handi batekin hasten da bere gorputzari begira Maria. Emakumearen gorputz horretan ezagutzen eta miresten ditu bizitzaren prozesu guztiak Mariak. Bizitzari irekita bizi den amaren gorputza hobeto ezagutzen hasten da. Barne-barneko ezagutza kontemplatibo horretan, bere sabeleko aurraren bihotzaren taupada hoietan, ama baten ahalmen bakarra ezagutzen du Mariak. Bizitza indartzeko, bizitza elikatzeko gairen ahalmen, ama baten ahalmena. Mariak bere sabelean biziaren misterioa sakon-sakonetik ezagutzen du. Ura eta odola eta espiritua isiltasunean batera hasten ari direla ezagutzen du. Mariak ama izaten jarraitu zuen, jaiotzaren ondoren bere besoetan seme hartu zuenean. Eta ama baten zaintza xamurra batekin, joan zen semea elikatuz, zainduz, lehen pausoak zendutuz, lehen hitzak berriz esanaraziz, Jesusi. Eta erortzen zenean bere zauritxoak sendatuz. Maria, ama guztiak bezala, bere semearen askatasuna indartzen joan zen, besteen bizitzak askatasunean bizitzeko gai egin nahi izan zuen bere semea, besteak salbatzeko gai izan zedin, zeukan guztia besteen alde eman zezan. Hori da Mariaren amatasuna. Eta Mariak ama izaten ikasi zuen bere semeari begira. Jesusi entzunez, sekulan aurretik ikusi etzen erara, bere semea ikusi zuen Mariak, besteei bizitza ematen, besteen bizitza sendatzen, besteen bizitza indartzen. Maria ama izaten ikasten joan zen bere semea errespetatuz eta onartuz bere eginkizun salbatzailean. Magnifika bat, esanaz posten da
bere ama bihotza, Jainkoaren lan salbatzailea ezagutzen duenean, bere semearen hitzetan, bere semearen mirarietan, bati bat bere semearen errukian, Jesusen erruki horretan. Ama batek bakarrik ezagutzen du, bere sakontasun osoan, bere semearen alegina eta edertasuna besteen bizitzak berritzeko eta salbatzeko ari denean. Daukan eta den guztia ematen duenean besteen alde. Ama batek bakarrik ezagutzen du zer den hori. Mariak bere amatasunagatik ezagutu zuen eta parte hartu zuen salbamenaren misterioan. Jesus jarri zioten izena seme horri. Jesusen lagundiak orain dela urte gutxi arte egun honetan ospatzen zuen bere jairik handiena ere Jesusen lagundikoak baigera. Bere garaian San Inaziok Erromako etxean hartu zituen babesgabeko eskaleak eta arduratu zen kalean zebiltzan umezurtzak eta emakume galduak etxe bat aurki zezaten eta etxe bat eraiki zuen denak onartzeko eta barruan sartzeko. Gaur egungo hainbeste beharrei aurre egiteko, hain sakonak eta zailak diren arazo sozialak eta espiritualak behar bezala ikertzeko eta ezagutzeko, seme alaba guztion bihotzak eta eskuak behar ditu gure Eliza amak. Mariari begira ari da Eliza eta Jesusen lagundia, ama izaten ikasten, bere seme alaba eta lankide guztien aleginak indartuz eta askatasunean errespetatuz. Gaur, pakearen aldeko jardunaldia ospatzen dugu mundu zabalean. Pakea, hitzutza izan ez dadin, gure gogoa eta otoitza indartzen dugu Eukaristia honetan zenide maiteok. Maria amaren bitartez, maitasunaren eta askatasunaren gainean eraikitako pakea sortu dezan eskatzen diogu jaunari. Indarkeriak sartitutako mundu gogor honetan.